zainik idatzen, zein da bilgu astintzen, inertziaz bezala zil naiz juten. Gaur ez nago, pentsatzeko. Hasi da ekinez jaialdia, inoizko luzeena eta inoiz baina musika talde gehiagorekin. Hemen bi egun hauek emandakoa. Zuek gaurko nondi zatozte? Oñatitik. Eta ze talde dala etorri zate? Bueno, orokorrean talde gehiena gustatzen xaku, baina bueno, Kaparra, J. Martina eta beste asko. Bi egunak hemen egitegotan? Bai, bisak. Zerba da, beti olako leku baten jotia, gainera dagoen montaje denakin eta gero jente gaztia ikusten da gainera, ja olako musiketan ja gero eta gutxio ikusten dela eta eskertzen da hori bai. Eskertzen da gure monuko talde bat olako plaza batera gonbidatzia eta plazer rutsa hemen jotia. Pozik sentitu zarete holtza gainean? Bai, oso eskertuta. Izan dela dena, batorri gare apurrat korrikan lanetik urten zuzenian ona, apurrat estresa, baina gero ja igo, holtzara igo eta pasa egin jako, así que asko disfrutatu dugu. Zuek nondi zatozte gaur ekinezea? Zumaiatik. Eta nolatan, ze talde ikustat horri zate? Gaur, sin más, gaur sofokados zaren talakoak, eta bihar, bihar beste danak. Eta ez dago bereziki talde bat gustatzen zaizuena? Añube, Brigade, ondoi bai, Kaparrak asko. Añube, Brigade, loko, Kaparrak, bihar goanak, Friday Screw. Orduan, pentsatzen dut, gaur eta bihar hemen. Gaur eta bihar hemen. Eta lo? Lo kotxian. Bereziki bada talderen bat entzun nahi duzuna? Bai, Nealta Fola. Oso ondo ze justu oraintxe bertan jotzen ari dira. Eta hemen gaur eta bihar edo gaurko eguna bakarrik? Bai, bi egunak. Gaitzokerrak zarretik moztut, Nealta Fola, neko agertu daukagu kale ez duetan zehar ibiltzen gabilunean. Garrasiak, isiltasunera, taldeko amorrua kanporako. Ez da azte bururo jotzen olako estenatokia handi baten eta egitxezan alako publikoakin oso gustora. Harrera ona, hasieratik, bero eta gustora. Hasieran inporni irutzen da pixka, baina bueno, gana ondo. Eta ekinez jaialdia nola baloratzen duzue? Nik balorazio oso positiboa ematentzat, batez be auzolanian sortutako zerbait dalako, herrixak indako zerbait dalako. Antzolani gatoz, bixo gustu. Eta kontzertu asko zeuden, bereziki baten bat ikustera? Bueno, kontzertu ona asko da, egiz esan aurten bastante kartelera ona, eta gaur da bihar bixotan danak entzutea generalmente. Orduan, Antzolara junda buelta ingo dezue eta bihar berriz hemen. Bai. Gaina bertan dauku autobus asko, así que super roto. Placer bat, hemen olako antolakuntzakin, olako talde onakin jotzia eta egia esan oso ondo pasa dugu. Eta bigarrenik, nola baloratzen duzue ekinez jaialdia? Egia esan oso ondo baloratzen dugu olako festivala montatzia, gaur egun ja
do yourself modontako festivalak antolatzea ez da horren erreza, eta egia esan txalo bat antolakuntzako jende guztiari, ze kriston meritua daukaten. Nondik etorri zara ekinezera? Sopuertatik etorren naiz. Eta akanpalekuan egin duzuelo, atzo ostirala iritsi eta zer moduz egiten da hemen lo? Bueno, apurro ambiente raro da, baina, bueno, lo egitea, egia dela, lo egitea gutxi. Eta eskertzen da estalita egotea, ezta? Bai, bueno, atxo euria egin zuen, baina, bueno. Eta horrela bintzat ekarritako guztia lehor eduki duzu. Hori bai. Bestela dena guztita edukiko zenuten. Bai, hori. Gaur beruarekin ere, hemen behintzat temperatura hobea. Bai, hemen freskoago dago. Zu ze taldegatik bereziki etorri zara ekinezera? Bereziki, ez daki, guztio, baina nire gogokoen agian estutu da. Zer izan da zuentzat olako plaza batean eta bereziki zuretzat Bergara erra izan da hemen jotzea? Jo, guretzat azken izan zen gure bigarren kontzertua, gure ibilbidean izan zen Bergaran, futbol zelaian izan dako lehenengo ekineza. Orduan hona bueltatzia izan da, ez dakit, familia dana ikustia, gurekin kontatzen jarraitzen damen jendiakin, kriston erlazioa dauko, orduan, emozionante izan da, gaur gainera goizean egon gara super nerviosa, baina oso unkigarrixa hemen egotia berriro. Lehenengo ekinez hortatik ona, aldaketa ikusi duzu? Mordua, bai, kristona. Baina jaialdixeakin, bai, jaialdixeak aldatu da, noski, lehenengo jaialdixe izan zen txikixaua. Han izan da, baina, futbol zelaian izan arren, handixe izan zen, baina txikixe izan zen familiarra izan zalako, taldiak izan zian hori, gure inguruko taldiak eta ona baldatu dau, ez dakit, genero gehiago dare, jotzen, desberdina da, baina politxa bai, ez? Ekinez jaialdia nola baloratzen duzue? 200, 10 Bai, oso ondo, oso gustora garese, oso ondo tratatzen dozko eguri be bai. Gainera honek bisa Madrietik etorritxa be, dia bergaratarrak izango ziren moduan, oso ondo. Ekinezera nondi zatozte? Gai BFQak ikastegu danok Gasteizen ibe, baina bakoitza dator leku batetik. Nina Elorri sokua, hau Bilbotarrai de la ciudad. Deustukoa. Astiarrakoa. Eta orduan denok hemen? Lasarte eta bebai. Denok hemen juntauzeate, asteburua pasatzeko. Gaur eta atzo ere etorri zineten? Bai. Horrela hotxa, ezta? Kriston gaizkin deulo, dena ebikin bustizitzaigun, larre baten oso gaizkin. Baina ez dezu hemen kanpin denda sartu? Zaben lekurik. Ekinezera bereziki talderen bat ikustera etorri zarete? Ez, torri ambienteagatik eta orokorrien guztetan jako duzolako kantaketa. Guretzakoa plazer handi bat eta eskerrik asko mila aldiz izan dugu, egile esan herri hartan abesti eta jotzea, plazer utxea eta oso ondo, oso gustora.
esan duzu abestu zuela, eta egon da momentu bat estenatokian, bi emakumezkoak bakarrik geratu zaretela. Zer da horrekin adierazi nahi izan duzuena? Ez, egile esan arazo badakeu, gizartien arazo badakeu, eta emakumeak behar dugu gure espazioa rebindikau, eta pixkat horrei meniten eta dugu keinu hori. Hola plazaten jotia da la hostia, ze geu normalian gauzo hiu da, geixo gaztetxe taberna girora, eta hemen atzenian jentia ez da asko aldaketan, baina da topagune bat, pilima zirkuito horre danetakua, batzen dana hemen da, atzenian ezagun pilia, laguna, kriston girua da, eharra, kriston gozamena. Zuen aurreneko aldia ekine zen? Bai, gure lehenengo aldixea ekine zen, bestetan ikusle moura fanga, eta hoxe, lehenengo aldixea joten duna, da oso guztua. Bada talderik bereziki ikusi nahi zenutena? Gu bergarakoak izan da, brigade bai, eta añube bai. Eta beste batzu baina horrek espezialki horretxe. Ekinezeko giroa nola baloratzen duzue? Bikaina, oso ona. Hau da, 3 urtea, guri 3 urtetan india, eta 3 urtetan etorri ga, eta oso ona. Guretzako oso jaialdi berezia da, ez? Indian 3 edizioetan egon gara, eta herrixan jotia beti nola oso berezia dan guretzako, jaialdi honetan dauka beste punto extra bat edo, ez dakit, ez? Aldi berian handicap bat, ez? Azkenian, etxian gustora sare, baina, urduritasunak nabaritzen die gehiago. Orduan, ze espero dugun kontzertu honetatik, azkenean jaialdi iztia oso berezia da, azkenengo talde bezala. Orduan, espero dugu jendia oin arte bezala gotia, topera disfrutatzen, kantuak abesten eta mugitzen. Inoiz izan dugu honekin ezik handiena, eta harrituta jendearen harreragatik, eta harrituta jendeak erakutsi duen prestutasunagatik, eta kriston giroa sortu dela, eta gu oso pozik, balorazio oso ona egiten dugu momentuz. Aipatu duzu inoiz egin den ekinez handiena, aurretikan pentsatzen dut antolaketan lan gehiago, tartean ere lan gehiago hartu behar izan dituzuela, merezi izan du lan horrek. Bai, askotan igual pentsatzen dugu ezia merezi duen hainbesteko lan egite horrelako 2 egun edo 3 egun antolatzeko, baina eber ikusten duzu jendetza guztia hau, ikusten duzu dena zelan doan, harrera, ez dakit, dena doan ondo, eta nola baitartzen du zentu, egiten dugun lan guzti horrek.